Blogetan, euskarazko blog izarren bila. Euskal blogarien edukiak zabaldu eta saritzeko lehiaketa. Edonork parte har dezake. Nahikoa duzu edozein gairi buruzko euskarazko blogak gomendatzea. Blogetan.comen sartu, izena eman eta bota zure hautagaiak. Urtarrilaren 27 arte duzu bozkatzeko epea. Bost sari banatuko dira. Kategoria bakoitzeko bana eta blogari berriaren sari berezia. Euskarazko blog komunitateak behar zaitu. Blogetan, euskarazko blog izarren bila.